Da gero urreko bombardeo izan martitzen egotamaikakue. Bai. Ordu martitzen egotamaikakan, goxoko beratzilarun etxeutan, nik irzetan nengoen, da goxoko beratzilarun etxeutan, joan nintzen eusa, gehiago esan, da hoien eguen, da jefez ni eruten, edo ez ni edo eruten baso bete, da, zeusten, esaban berba ondo iten ze paralisiuken da, zeusten, aviones, da. Sí, vienen 3 y 3 vienen 9 aviones. Ez zeuken bera sekure bilurri, bera konfusantzie, Jesusen bizotza duken kuartuen, da arexen zeragaz, bera itxako ezer pasako. Da, Jesu ziren bombak, da etxek handrie, senyorie, mesan izin zan. Da ni ez du, abere zer pasaute txakon, etxakon zer pasau. Santanan etzan ezer pasau, Santanan egon zen mesan, da etxakon zer pasau. Zin Andra Marjeta, Jesu bizitak hori zie, da Santa Zuzena, da apurtu ziren adanak, omerdeuen. Da, nire izta bat be, egon zan plazan saltzen, da etxe dut doiela kruziagan, joa metraila batek pantorrilan, da eri dut dabe egon zan. Da, surtu altzaba bien, da han zertu zan. Gau, durango San Foston baserritzen, nire izti bizizan lekuen, bizizan osaba bategaz, nire iztie.